Proiektu hau jaiotzen da Itoizen fan batek eduki dezaken ilusiotik. Nik beti esan dut Itoiz izan dela nire txikitako soinu banda, eta bueno, egia da dokumentalgintzatik natorrela, eta eduki nuen Juan Carlos Pérez ezagutzeko aukera lagun baten bitartez, eta orduan hor hasi nintzen, idea horrekin fantasiatzen, ezta? Juan Carlos ezagututa gero, eta ikusita ateak ez zeudela guztiz itxita, nire harridurarako, banekien, bide hau egiteko, lagunak behar nituela, ez? Eta Docsarengana hurbildu nintzen, aurretik ere lan egin genuelako batera, eta bueno, beraiei proposatu nien, ez? Bide hau batera egitea, esan da, zegoela eskuartean neukala zeo zer oso potentea izan zitekena, bazegoen, Itoiz taldea, bazegoen Juan Carlos Pérez, un poquito reticente oraindik, baina ez guztiz itxita, bazegoen, hori izugarrizko ausentzia bat artxibo aldetik, bazegoen, ni bezalako fan bat, ez? Oso fan izan dena, baina inoiz zuzenean ikusi ez dituena, eta bueno, beraiei ere, ezaugarri horiekin oso erakargarri egin zitzaion proiektua, eta lanean hasi ginen, eta bide horretan, hasi ginen oso gauza interesgarriak aurkitzen, besteak beste, pelikulari izena ematen dion zinta hau, ez? Udako sesioak, non Juan Carlos Pérez eta Foixis entzuten diren 15 urterekin, Juan Carlosen etxean, gerora ja Itoizen, abesti esanguratsuenetarikoak izango direnak. Juan Carlos beti izan da nahiko ezkorra, ez, holako proiektutan parte hartzeko eta, baina, nik uste dut hori, benetako prozesu bat, eskaini genion, artxibo guzti hau berriro aztertzeko eta benetako, bidai emozional bat egin zezan. Cuando Larraitz se acerca a nosotras es desde su sentimiento un poco de fan, ¿no? Y llama mucho la atención que ella, siendo muy fan, no ha visto nunca en directo al grupo. Y eso está unido también a la gran falta de imágenes, porque tampoco cuando surge Itoiz y cuando surge Indartarbes, que es como el origen de todo y es un poco mitificado, que surge en Mutriku y que todo el mundo habla de ello y tal, no existe TV, la relación con las imágenes no es como es ahora. Nosotras vemos ahí un reto de cómo contar esta historia abrazando esa ausencia, ¿no? Sí que había archivo sonoro, hicimos un llamamiento popular y aparecieron muchas imágenes, con la calidad de la época. Luego también, por otro lado, queríamos juntar a gente del grupo porque creíamos que era necesario y que habían quedado cosas por hablar, pero tampoco queríamos que fueran unas entrevistas al uso. Y además, Juan Carlos estaba muy reticente a hacer algo para él, el grupo ya fue y ya estaba, Itoiz ya había muerto. Entonces no quería hacer una película sobre aquello que ya está acabado, ¿no? De alguna manera. Uniendo todo esto, llegamos a la conclusión, lo que nos apeteció hacer y por los caminos que tiramos fue en primer lugar, utilizamos un lenguaje como de realismo mágico o un poco onírico, no sé, queríamos dar la sensación como de que esos encuentros con los componentes del grupo no sabes muy bien si son producto de la imaginación de Juan Carlos, si forman parte como de su mundo interior o realmente están pasando, ¿no? Para nosotras era importante que esa pulsión adolescente que marca mucho el discurso de Juan Carlos, porque hay una ilusión que tiene mucho que ver con la juventud y con la adolescencia y con crear a lo bestia, ¿no? Y creíamos que era muy difícil transmitirla con el resto de elementos que teníamos, ¿no? Y con el archivo y tal. Entonces se nos ocurrió, no sin cierto respeto, se nos ocurrió ficcionar todo eso con unos chavales que montaran el grupo y que nos contaran un poco cómo pudo ser una versión, ¿no? No es recrear, sino que es una posible ficción de cómo fue ese principio, ¿no? Cómo puede ser montar un grupo de rock en los años 70 en Mutriku. Proiektu honekin egon gara urte dexente, ia 7 urte. Orduan, azkeneko urtetako ibilbidea jaialiekin konektatuta izango litzateke 2023an joan ginen Candoxera, eta han konturatu ginen hirurok, geneukela film bat, konektatzen zuela emozionalki, energia internazional batekin, ez? Bai Euskal Herriko talde bat den arren filma eta bai 70. hamarkadako talde bateri buruz hitz egin arren, bai zeukala, gauza batzuk oso unibertsalak, ez? Orduan esperientzia hori guretzat oso garrantzitsua izan zen eta Cannes bezalako jaialdi baten murgilduta egotea eman zigun behar genuen indarra, ez? Bukatzeko filma. Hortikan,. Urte betera ja, aurkeztu genuen sekzio ofizialetan bai Zinebin First Film eta Gijonen, eta oso polita izan zen estrenaldia. Sentsazio oso onak eduki genituen estrenatzen, eta orain zinemaldira goaz, ez? Urtarrilean estrenatu genuen filma zinema aretoetan. Espero genuen baino sentsazio hobeagoak izan ditugu, ez? Eta kasu honetan bai ikusi dugu kriston harrera izan dugula, 5 aste egon gara zinema aretoetan Euskal Herrian, bai iparralde eta hegoaldean 15.000 ikusle baino gehiago izan ditugu, eta hori eta gero zinemaldira joatea, bueno, osea, etxean dugun zinema jaialdi handienan, hori bat da, eta opari bat bezala hartzen dugu, ez?